atxeneatik etxeetan bizi modu jasangarria suspertzen dituzten ekimenak bultzatzen ditugu. Horietako bat bergaitzen prototipoa da. Etxietan berogailua da CO2 gehien isurtzen dauen aparatua. Duela 4 urte ekin ginen energia termikoa ikusteko zelan murriztu daiken azterketa bat eitxe. Konturatu ginen berogailua konsumua garesti urteten dela eta gehien bat isolamendurik ez daukien etxietan. Etxe horrek zeintzu die, 80. hamarkada aurretik eraikitako etxiek ez dauki inolako isolamendu. Horrei soluzioa bilatze aldera, aurkitzu gauen inbertsio txikiko soluzio bat existitzen dela, etxeko paretetan isolamendua sartzen dela. Honek zeitzen dago, neguan berua gehiago mantentzen dela etxe barruan, eta udan bero handiak itxen dituenean, beru gutxi hau sartzen dela etxe barruan. Parte hartze prozesu bat abiatuko dugu bai Bergaran, bai Antzuolan, eta bertan soluzio hau gizarteratu egingo dugu. Eztabaidak sortuko dira, galderak, ikasketak, eta gure helburua da azkenean etxeko konforta, prezio eskuragarrietan suspertzea, eta era berean ingurumena errespetatzea eta CO2 isurketak murriztea.